Euskal Herria. Euskal Herria ze lurralde polita. Pirineoen bi aldeetan dantzan egiten duen lurraldea. Bueno, euskaltegian nago eta aurrekoan esan zidaten, esaten dela dantzatzen den, osea, dantzatzen naiz.
Dantzatzen naiz. Dantzatzen naiz. Beraz, Euskal Herriko Pirinioetako bi aldeetan dantzatzen den herria. Horixe dugu Euskal Herria. Zenbat ekintza, zenbat gauza egiten ditugun, gure hizkuntza defendatzeko, gure aitaren, amaren etxea defendatzeko, ezta? Eta haietako bat dugu hain zuzen ere? Korrika. Zer da korrika, Joldi? Esan beharko bazenuke hitz gutxitan korrika zer den? Ez da galdera erresa. Ez da. Ba, egia esan, korrika da kultura, Kultura? korrika da herria, Herria. korrika da hizkuntza, borroka, militantzia. Gauza asko. Gauza pila. Gauza asko da korrika, eta dena? Polita. Dena polita, korrikan, ez? Baina dena ez hainbeste agian, ez da, Joldi? Igual dena igual. Zer gertatzen da, adibidez, korrikako kilometroko lekukoa nork eraman behar duen erabakitzeko garaia iristen denean. Kuadrilan, eragiletan, elkarteetan. Pero batzutan mobilitak egoten dira, Bai, gatazka sortzen dira noizbenka, ez da? Baina guri ez ezkigu horrelako gauza gertatzen. Gure kuadrila, bueno. Bai, dena erabakita daukagu eta dena oso argi, bai. Lehen urtean zuk eraman zenuen, beraz aurten niri dagokidala uste dut, baina hitz egingo dugu. Euskal Herria, elkartasuna, gauza polita dugu. Gauza bat berezin den errepikatu, no? Noski, errepikatu daiteke noski. Bueno, baina ze argudio duzu, errepikatu behar duzula baieztatzeko, ezin duzu hori argumentatu, inolaz ere. Zerke orain argudiatzen eta justifikatzen hasi behar naiz, aber zergatik eraman behar da. Ez. Egingo dut. Beitu, nik aurten lehenengo hitza beti euskeraz. Lehenengo hitza euskeraz egin duela, barik lehenengoa eta baita bigarrena ere, ni beti tematzen naiz euskeraz egiten behin eta berriz. Oso ondo. Nik aurten nire txakurra euskaldun dut. Almerian adoptatu nuen eta den guau egiten zuen eta ben zauk egiten du. Gauza hori ederra da. Baina zure txakurrak ez du Euskal Herria euskaldunduko, neure semeak bai, eta neure semeak azken 2 urte hauetan EITB 3 besterik ez du ikusi. Toma. Vale, Luis, oso ondo. Osea, beti bezala, euskara, animalientzat eta umeentzat, ez? Ze ondo, horrela bai euskaldunduko dugula Euskal Herria. Oso ondo. Eta ETB 3, bale, zuk berriak ze hizkuntzetan ikusten dituzu? Ze katetan? Bueno, noski EITB baten ikusten ditut, gauero euskeraz ikusten ditut notiziak, noski baietz, horixe, zergatik. Eta ateratzen zara zu lanetik, ba? Ba, 8:00 atera eta gustu afaria prestatzen dudan bitartean, telebista jarri, ez. Ez dinot, ETB bateko berriak 8:00 hasten dira eta ETB bikoak 9:00. Orduan ez dakit nola iristen zaren? Kaka, harrapatu. Arrasatu dizut. Harrapatu dizut, hori kalko okerra da. Eta dakizun, ez da dizut esaten, dizut zer ipurdia, ikasi euskeraz, eta gero eramango duzu lekukoa. Euro barkatu, klasista bat zara, gora, ezkerralde, euskalduna. Jasta. Ez ibili horren niliatzen itzulinguruka, hemen kontua da, ni 3 eragile ezberietan ibili naizela euskararen alde militatzen. Bani AEK-ko irakaslea naiz. Bani Nafarroako herri txikietan ibiltzen naiz goizeko 3 korrika egiten. Eta furgoan, baten naiz batzutan, Furgoan, bai. Eta asmatikoa naiz, eta hala ere korrika egiten du. Begira. Bueno, bale, zuk eraman! Toma. Baina hurrengoan nik eramango dut. Bueno, uste dut Unaixek esan zuela datorren. Luis, nik eramango dudala. Hitz egingo dugu. Euskaraz. La ra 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 ta ta ra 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 ta ta ra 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 bat bi. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri denok gure eskuren izenean. Herria gara eta gaur herritu ekimena zuekin guztiokin partekatzera etorri gara Kalderapekora. Herria gara, Euskal Herria gara eta tresnak behar ditugu gure burua berritzeko. Herri gisa aurrera egiteko eta gaur egungo bertako erronkei zein erronka globalei arduraz eta eraginkortasunez heltzeko. Jauzi bat egin behar dugu herri gisa. Jauzi bat burujabetza osoaren bidean. Jauzi bat
euskal lurraldeen arteko kohesioan. Jauzi bat euskararen berpizkundean. Jauzi bat herritarren bizimodu duina bermatzeko. Jauzi bat herritarren eskubideak blindatzeko eta are gehiago zabaltzeko. Jauzi bat herri libre bat eraikitzeko. Eta horrek, komunitatea sendotzea eta elkarrekin jardutea eskatzen du besteak beste. Herritu ekarpen xume bat da bide horretan. Gero sartuko gara herrituren ekimenaren xetasunetan, baina hain zuzen, lehenik eta herrituren logika berberaz, elkarlan bat nabarmendu nahi dugu. Esan bezala, herri gisa aurrera egingo badugu, jauzi bat egingo badugu, elkarrekin egin beharko dugulako bidea. Herria gara, euskal herria gara, euskara gara. Hilabete eta erdi barru korrik abiatuko da Atarratzetik eta hemen amaituko da Bilbon martxoaren 29an. AEKak korrika eta gure eskuren elkarlanari esker Euskal Herria ordezkatzen duten ikurrek presentzia izango dute ibilbide osoan. Herritu ere, herriz herri ibiliko da korrikarekin batera. Eta herri libre bat aldarrikapenak ere bere kilometroa izango du martxoaren 23an eguerdi aldera Arabako Lautadan. Jalgi Adi dokumentalak kilometro hori jasoko du proiektu hori aurrera ateratzen lagundu du eta gure eskuk. Elkarlana, esan bezala, ezinbestekoa. Gaur, elkarlan hori nabarmendu nahi dugu eta AEKak eta korrikak Euskal Herriari egiten dioten ekarpen erraldoia balioan jarri nahi dugu. Herriaz ari bagara eta gaur herriaz ari gara, korrika funtsezkoa delako herri honen eta komunitate honen sarea josteko. Horregatik, herria garelako, euskara garelako, plazer handia da hitza Ane Elordi korrikaren koordinatzaileari ematea. Eskerrik asko Irati. AEKak eta korrikak Euskal Herriari egiten dioten ekarpen erraldoia balioan jarri nahi duzuela esan duzue. Tentazioa daukat esateko ez dela horren besterako, baina bada, ez dut esango, zer demontre. Baina hau bai esango dut, egiten dugun ekarpen handia bada, hori da horrekin lotuta aipatu dozun beste hitz honen gaitik eta hori elkarlana da. Hori da gakoa, eta horren adibide da AEKaren eta gure eskuren arteko elkarlana korrikan. Ondotxo dakizuenez, beste behin 24. aldiz, korrikak Euskal Herria josiko du. Lekuko askuan eta euskara hagoan. Euskara herria gara, bizi berritzen den komunitate aske eta irekia gara. Elkarrekin sortuko dugu etorkizuna. Izan ere, ez dugu bestelako Euskal Herririk amesten, ez bada euskalduna eta burujabea. Horretarako, datorren korrikak ere aukera paregabea emango digu, gure eskurekin elkarlanean, ikurrak eskuan, herri libre bat aldarria lehen lerrora ekartzeko. Euskarak batuko gaituen komunitate gero eta handiagoa zein kontzientziatuagoa dugu helburu. Dagoeneko gu herritu gara, euskal komunitatea trinkotzeko jauzi bat gehiago. Aurrerantzean, asko izango dira emango ditugun pausoak, Atarratzetik Bilboraino. Eta bidera batzeko gonbita egiten dizuei guztioi. Herria gara, euskararen herria gara.
Herrigintza zutoinez zutoin lantzen da. Ez da eskubakar batetik sortzen, askoren artean baizik. Planoak marraztuz, zimenduak jarriz, irudimenez eta egon harriz, ametsen letra larriz. Eskurik esku dabilelako dago herrigintza gure esku. Banakako lana da ordea, forma eta zehaztasuna ematen diguna. Eguneroko ekarpenak egitura bihurtzen gaitu. Denon artean eusten diogu zutik eraikinari. Ezin bestekoak dira norbanako ekintzak. Komunitatea osatzeko hautetsontziak behar dira, bai, baina ez hori bakarrik. Behar da auzolana. Behar dira gizakateak. Batzen gaituzten olatuak, berdinketa zaporea duten elkartasunezko garaipenak eta ikurrak. Sentsibilitate askotako eragile eta ordezkariok txantxaz-txantxa osatu dugu euskal komunitatea. Nik, zuk, zuek, guk. Herritu ekimena horren erakusgarri. Euskal Herria komunitatean hitza delako. Egunero eraiki eta berritzen dena, burujabetzaren bidean, etorkizunari begiratzen diona. Ororen gainetik, herritu ekintza bat da. Gure kultura zaindu eta suspertzeko, gure erabakitzeguneak blindatu eta sendotzeko, eta herritar guztien eskubideak bermatu eta zabaltzeko. Ekintza bat euskal herritarrok batzen gaituzten eta gure komunitatea ezagun egiten duten ikurrak zabaltzeko. Ekintza bat nork bere burua euskal herritar moduan ager dezan. Bat egiteko prest? Makil! Makil bat! Makil bi! Iru! Makil lau! Makil bost! Ez que, zera, justo ondarretan nintzen eta txingurri bat arrepatu dut eta... Bale, ja, makil berdin dit jazta isildu. Bale. Makil baitu zira aurkitu dudan. Wow! Zer da, dir egiten du, dir. Makil ja, bale, jazta. Bale. Beitu, itxi begiak. Itxi. Beitu. Makil izteko begiak. Baina beitzeko esan diazu. Esateko modu bat da makil itxi begiak. Bueno, bale. Baina hori ere esateko modu bat. Izteko begiak. Bale. Pintxatu indiazu. Ja, eske pin bat da eta pinek pintxatu egiten dute. Enuen, pentsatu. Ja, eske zuk ez duzu asko pentsatzen, Bueno, batzutan bai. Bueno, astelenetan. Bueno, bi astetik behin? Bai, noiz behinka. Eta zertako da pin hori? Ba, ez dakit. Ez dakizu zertarako den? Ez eske aurkitut nire aitite Paulinoren kajoian ezkutatuta eta hartu diot baimenik gabe. Eta zergatik ez diozu galdetu zertarako den pina? Maki, zu tontua zara. Esan dizut baimenik gabe hartu dudala, bronka botako dit galdetzen badio. Baina orduan zertarako nahi duzu pin bat zure poltsikoan ez badakizu pin hori zertarako den? Bueno, ba, egia da. Galdetuko diozu? Bale. Venga. Aitite Paulino! Bale! Aitite! Nahikoa dugu. Beti ejuka, beti karrasika. Zabeltza. Bueno. Zer dakazu oaingoan? Aitite zertarako dau. Bino, nondik aterazu? Nere gelanetzen ibiliko. Ez nahi gabe ireki da kajoia eta hori... Nahi gabe ireki da kajoia. Irekita zegoen, bai. Ai, bueno. Hau da, zazpiak bat armarria. Baina hor sei daude, no? Bitu? Bat. Bueno, Bat, bai, sei daude kontatzen badakit, bai. Bale. Nafarroa, berdin dio. Ikasiko duzu hori. Bale, zertarako da. Zertarako den? Nola azalduko diot nik hori, zertarako den? Zu non bizi zara, gaur egun? Ba, nire amatxoren etxean. Bai, baina zure amatxoren etxean non dago? Urdaibai plazan. Eta Urdaibai plazan non dago? Portugalete. Eta Portugalete? Ezkerraldean. Nola, zu ezkerraldean dagoela. Eta non dago ezkerraldea? Bizkaia da, no? Bizkaia da? Bizkaian. Eta Bizkaia dago? Euskal Herrian. Eta Euskal Herria dago? Munduan. Munduan. Noski baietz.
Baina hori lehen etzen horrela. Euskal Herria zegoen munduan, orduan nun zegoen Jupiterren, porque Jupiterren egongo bali izango litzateke supergoiz Jupiterra horrela handia eta koloretsua. Bai. Euskal Herria beti egon da hor. Euskal Herria ez da inoiz lekuz mugitu. Baina lehen Euskal Herria banatuta zegoen Espainia eta Frantziaren artean. Nire gurasoak bezala. Ui, bueno, zure gurasoak okerrago daude. Baina bai, gutxi gora bera, banatuta zeuden. Eta hori, ziogatik. Eta hori zergatik, demazun, zure lagun horren izenaz Mikel... Makil, aitite, egunero dator askatzera Makil, eski gaur egungo izenak hainbeste aldatu dira. Makil zurekin aserretzen dela. Ez, baina hori ezin eskoa da, zen Makilek pila bat maitena eta aserretzen direkin. Baina zuk pentsatu, zuk utziko zenioke besterik gabe, bere bidea egiten zure lagunari? Ez, zenik pila bat maite dut. Bai, baina ez dakit, pentsa zurekin aserretzen dela eta ez duela zure laguna gehiago izan nahi. Utziko zenioke joaten? Ez, besarkatuko nuke superfuerte, eta horrela gerituko litzateke nirekin betirako. Eta zuk nahiko zenuke zure alboan norbait eduki zurekin egon nahi ez duenean? Bai. Ziur zaude. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Arratsaldeon. Herria gara. Nazioa gara. Euskal Herria gara. Eta 7 herrialde gara. Eta hizkuntza bat. Hizkuntza zoragarri bat. Euskara ere bagara. Herria da gorputza eta hizkuntza bihotza zioen Salvadorrek. Historia ere bagara. Gora berez eta argilunez betetako historia, munduko herri guztietako historiak bezalaxe. Eta orainaldia ere bagara, eta etorkizuna ere bai. Eta historia astu gabe, gaur hemen, Bilbon, gugaren orainaldi eta etorkizun horri begira jarri nahi dugu. Pertsonak gara, ametsak, ezinak, porrotak, garaipenak. Herritarrak gara, eskubideak eta betebeharrak. Komunitatea gara, milaka herritarrez osatutako kolektibo anitz gara. Gu gara, eta hemen gaude. Gure eskure ekainaren 7ko mobilizazio nazional jendetzuan egon ginen bezala. Euskal selekzioaren eta Palestinaren arteko partidan egon ginen bezala. Edo Durangoko azokan, edo kontseiluak sustatutako pizkundean. Eta korrikan ere, egongo gara. Eta gure nazioaren zarea osatzen duten 11 ekimen, ekitaldi, erakunde, eragile eta mugimenduetan ere egongo gara. Egongo gara eta arituko gara. Komunitatea gara. Orainaldian etorkizuna eraikitzen ari den komunitate bat. Zer nahi dugu? Jauzi egin. Jauzik ibili. Herri libre bat. Herritar librez osatutako herri libre bat. Buru jabeak izan nahi duen eta izan nahi dugun herri libre bat. Eragiten diguten eta axola zaizkigun gai guztiez erabaki nahi duen herri bat. Geuk erabaki nahi dugu. Demokrazia gehiago nahi dugu. Eskubide gehiago nahi ditugu. Bizimodu duina bermatu nahi diegu pertsona guztiei. 21. mendeko erronkei heldu nahi diegu arduraz. Solidarioak izan nahi dugu gainerako herriekin. Finean, herri eta mundu hobea eraiki nahi dugu eta beti ere elkarrekin. Komunitatea gara eta ez diogu beldurrik etorkizunari. Munduko haizeek kontra jotzen dute, gogor.
baina ez dugu beldurrik. Gauza handiak egin ditugu elkarrekin. Esperientzia gara, gaitasuna gara, indarra gara. Zer behar dugu jauzi bat egiteko eta etorkizun hori eraikitzeko? Konfiantza handiagoa, herrikuspegi handiagoa, auzolan handiagoa eta komunitate zen handiagoa. Gure esku osatzen dugunok, ekarpena egin nahi dugu. Indartu dezagun gure komunitatea. Herritu ekimena, partekatu nahi dugu gaur zuekin guztiokin. Hau da herrituren abiapuntua eta oinarria. Norberaren euskal herritartasuna adierazteko txartela, Euskal Herriko armarria duen pina, karpeta dotorea ere bai, eta txartela sartzeko plastikoa ere bai. Eta karpetetan herrituren adierazpena. Non gure komunitatearen zutabeak berresten ditugun. Baina hori baino askoz gehiago da herritu. Komunitatea gara, komunitate bizi eta dinamikoa. Eta ehun hori indartu eta berritu nahi badugu, tresnak eta ekintzak behar ditugu. Eta momentuak ere bai. Hau bezalako momentuak. Herritu tresna bat da, autoafirmazio ariketa bat egiteko tresna bat. Euskal herritarrak garela esateko tresna bat. Munduari nazio bat erakusteko tresna bat. Eta komunitate honen zutabeak berresteko modu bat ere bai. Nazioa gara, 7 herrialde, euskara. Erabakiak geuk hartu nahi ditugu libre eta demokratikoki. Burujabetza tresnak nahi eta behar ditugu 21. mendeko erronkei aurre egiteko. Eta munduko gaur egungo testuinguruan funtsezko zutabe bat. Herritar guztien eskubide guztien bermearen gainean eraikiko dugun herri hau, Euskal Herria. Herritu norbanako ekintza bada. Baina baita ere, konpromiso kolektibo bat hartzeko tresna. Eta egin ohi dugun moduan, elkarrekin aterako gara kalera. Herritu sozializatzera. Zuek eta gu. Denok batera. Eta elkarrekin ospatuko dugu gauza ederra dala herri eta komunitate honetako kideak izatea. Gauza ederra dela herri eta mundu hobea eraikitzeko elkarrekin egiten ari garen alegina. Eta horrela ere, euskal komunitatearen ehuna josten jarraituko dugu jauzika. Gure eskuren herriko taldeak martxan jarri dira. Eta hasi dira herritu kalera ateratzen. Herritokiak izango ditugu geure herri eta auzoetan. Dendak, oneak, tabernak, non herrituren karpeta, txartela, pina eta abar eskuratu ahal izango diren. Herrituren furgoneta ere herriz herri ibiliko da Euskal Herrian barrena. Webgunea ere badugu. Eta batez ere, voluntario sare zabala dugu, gure altxorra. Beste elkarte eta mugimendu batzuetan ari diren voluntariekin batera. Herri honetako altxorra. Mila esker zuei. Eta zuek, zaituztegu, gure herrikideak, gure komunitateko elkarte, erakunde, mugimendu eta eragileak, zuek guztiok ere konplize nahi zaituztegu. Elkartu gaitezen, herri libre bat eraiki nahi badugu, gaur egungo erronka erraldoiei aurre egin nahi badiegu, indarrak batu beharra dugu. Ezberdina gara, noski, baina balio eta helburu batzuk partekatzen ditugu. Lehen aipatu ditugu. Elkarrekin jarduteko esparruak behar ditugu. Herritu aukera paregabea da. Baina beste batzuk ere badira, eta gure esku prest dago orain arte erakutsi dugun bezala lankidetzan aritzeko. Gure ekarpena xumea da. Gure esku osatzen duguna, zuen herrikide hauena. Eta helburua garbia da, komunitate eder hau trinkotzea eta sendotzea. Bagare, bagera, bagire, bagara.
Euskal herritarrak gara, eta herritar librez osatutako herri libre bat nahi dugu. Herritu dinamika aletxo bat da. Gure komunitatearen zutabeak indartzen baditugu elkarrekin, urratz bat egingo dugulako bide horretan. Herritu gaitezen, lagundu dezagun herritu zabaltzen, eta ospa dezagun. Haize kontra ere, ari garela eta arituko garela aurrerago ere. Jauzika, etorkizunari begira herri giza jauzi bat egiteko.